Ongitorri dan hori, geuri eta zeuena dan irrati honetara. Bakizu honetan egunetan gauzela apurtxuet balorien inbitzen, Bermioko talde ezberdinek itzen dabina gauzek herrize gaitxik, da ganea momentu honetan, Andra Maize baino harin hau, elkarrizketatu du zainbeste talde, eta gaur daku geugaz, alkartasuna dantza taldea, famosu eganera Bermion, zeda talderik eta potentiena, hainbat kide dakoie, eta hainbat gauz itzen dauie bai neguen, bai udien geugaitxik. Eurek etordiez, Gaizka San Pedro Altonaga, Naiara Gabantxo Torrontegi, eta Janire Amesti Soler. Aupa, kuadrilla. Aupa. Bueno, gaur hamen zauzie irurok. Asko bek izauzari, zema zari taldien bakizu, Gaizka, bakozu konputeta. A ber, gitxiko arabera nagusien taldien esango gara 55 inguruen gitxiko arabera. Eta gero daku umien talde bape bai, 80 bueltako umiek esango dizu. Ez da makala. Etorzarienetik olan gehizenetariku, jakin deizun. Zaskanien euro dago lanpolitxe horren beste gente gaz, ez da? Badau, lana dau. Bai, benetan. Pentsalek izu lan asko da, bai. Bai, hauri gauz, gaur, balorien imitzen apurtxuet, itzen zuien lana, ze asko kestakizie. Bale, Gaizka hasiko gara. Ia Gaizka, uste otameti dauela elkarrizketa zarbat pandemin eta nik entzun duten, zelan sortu zan alkartasuna dantza taldea? Zer dakigu horreri buruz? Bueno, alkartasuna sortu zan batez be ikasbidei baterako antolakuntza bat egon zan hor jaialdi bete egiteko. Egiten zen gauze desberdinek, liburuk irakurri, poemak irakurri, marrazketan txapelketa bat otezan dan, eta zarizek moetezan dizen, abestu itzezan dan, eta antzazoien institutu magon ziren mutil batzu, bateriok hori zan atzon. Dago zetxik ez dutzen dantzan. Dantzan, ingo zeutak izulakon, gu beste danok, ez daku ideari pez, da, bueno, venga, nintak itxen erakutsiko txutie, eta dantzan ingo. Da, bueno, anime gaitzen 8-10 mutil. Zeue barne, ez da? Gaure barne, gaure konture bakarrik. Bai. Eta intzun hor, gitaldiz intzun, dantzabi bakarrik, ez du nien gizau, gizau ez du nuntzakitze zan hori. Bai. Eta lehoko pausuko horrek esan ziren. Da, idei guztain jaskun. Da, esan du, bueno, hau aurrera segidu bidu, enono zen bidu, seguk ez dakigu dantzari, pero dantzabi ezkarragatuko betiko. Engantzintzuien igual. Bai, guztain jaskun. Ze urtetan akoraten zara? Hori izan zen 1976 zen. Eta hor zazoien, egote zan da Bermion, Patxi Beitia. Hau eibertarra da, izan zen, zoritxarrez hilde da, izan zen, da, bera lanagaitxik hemen egon zen, eta bera bai izan zen dantzariz urte askotan eibarreko talde baten da hori. Eta jogen du babe gainek, eta esan zegu, Patxi, bagu bitu, dantzabi bakigu, gudu honega zapuru ez egidu, eta zaurinek atoz bai prest egon balek izara, dantzak erakusteko. Eta berak esan dut, bai, kondizio bat emin dozkun. Segu horzazuen bakarri mutili bakarri esan dozkun. Nik ure batzuien, neska pesartu nimidiz. Eta orduan bat, bueno, gindun gaure gelatako laguneka, zezetutzen zan jentigaz, jakitzen duen umetan batzu zantzan itzizan dabina, horreri bezan, eta holan sortu zen alkartasuna. Era politxe da, ez da bakarrik mutiek animetie, eta gero neskak aurrera itxibe bai. Bai, hombre, ezke antzazuek pentsabei ez du nitzezan, talde bat ingune, dantza segikune, da gaurko egunera aliako gaitzen eipez, bueno, bertako zazueko gauzi izan zen, bertan udin igual zozer dantzan itzeko, bertan udien, gizau ezebez. Bai. Begero ja, neska sartukeran, dantza gizau ikasikeran. Hasi gari zen bebai zuten inguruko herrizetara, mundekara, bakizora, forure, Bermion bezoz eitzen dan, animen gari zen. Eta alkartasuna izena berak imizaun, patxik eman zaun. Mutiletan eska alkartu gari zelez, alkartasun. Berak imizaun izela, da honan geratu gara. Bueno, orduan bigarren galdera ja kontestazu, bultzatzaileak hasieran, bera Patxi, ametik eskerrak, anon dauen, seguramente dantzanongo da, bai. Eta bi arrazena, hori, azkanin ikasketa bidai bat, eta pentsatuti
histori politxe da laulan hasiera bat okitzeko. Ia, bale, nahiara gazingo oren aurrera antolaketa eta funtzionamentu esan du, talde honek neguendako hainbeste ume horre korri zentzuten zizenak euren ikasketara, eta, bueno, nik badakiz konstiente nahi gana korri zenduzela, da zelan antolatzen zari horren beste jentegaz, negoko ekintzak, udeko ekintzak, zein da jarduera, zelan da metodologize aurrera eruteko hori? Bueno, zeuk esan zuen moduen, taldi handize da hori bertiente bidakoz nagusize, kumiek, geure kanteri esango dizela, oso garrantzitsue ganera, zaindu biduna, eta metik ontzerik azten nahi animeten entzuten dauzenak, behialdize, ze ume asko dakuz, gaizkak esan dabe moduen lehen, larogei iren bat umeko taldie da, bueno, gaur egun, gauz asko dako aukerak pilo bat hauz, kanpuen, eta okintzuz urte potolu hau epe okintzuz egundapiku ume taldien. Eta, bueno, balde batetik daku hori umien taldie, eta gero nagusizetan dakuna da, haitzen du, daku talde bat, apurtzu bet buru eitzen dana, 8 laguneko talde bat, eta hor taldien gana rotatibu da. Urte birik behin, 4 pertsona aldatzen du ez. Azkanien, taldekide asko egon gara hor buru, danok ezagututen du taldien funtzionamientu zelan danok egin zu, azkanien biharrasko itzen da, eta hortik talde nagusitzik, bideratuten diez honek ekitaldi guztizek eta purtsu bet kudeatzeko zada gestinue itzen da horre taldiek, eta gero... Batzarrak eta dako zure? Batzarrak. Hori taldie, de hecho, asamblea baten erabakitzen du norregongo dan, danon artien. Horizontala da duen. Bai. Eta umien taldie gestionateko hor dauze monitoriak bebai, dakuse 5 monitore umiekaz dauzena ikasturte guztizen zehar lanien, eta hortik juntetik edo bebai esko bat botaten zaguia purtsu bete koordineteko gauzek eta hori. Osakera baten vertikala hori zuzen dana presidenti bozena mailie, eta gero taldeeko horizontalitzen zuie. Bai, nahiko demokratikukara, erabakizek horrek sortxikidiek ez dakigunien nondik urten, asamblea extraordinario bat itzen du, eta venga, boskatuten du danon artien. Ondo, primera, ni horren aldeku nahi bebai. Bai. Bale, gaur beste talde kokastiena etorri de, Janire. Bai, amen hau. Da, zu gazingu motivazio eta lankide txapurtxuet. Ze ganera azkanien, apunteten zaran instaitxe, arrazoi ezberdinek egongo diez apuntetiaren, igual zure kasu gure batzun konta, bai azkanien, zer da zuen txako garrantzitsuena motivazio aldetik aurrera itxerakuen? Ni txikitzerik hasi nahitzen dantzan, igual 5 urterik, 5 urtegaz ez dako zu kontzientzia askori, apunteta, eta bertan jarritzu nagoen, gustatzen zandaztelako, eta horren nagoen, gora, eta gero aigaten da momento bat, nagusizen taldera pasaten zarala. Eta hori beste motivazio bat ikusten zu, zekitaldi gehiago itzen diez, biajipe bagitzen diez, beste dantza talde batzukaz elkartrukik itzen diez, eta hori motivazio bat segiteko, urte osuen lan itzeko, ensaio danak, eta badakizu gero frutu emongo dauela ensaiotan, baitz igual, oindala gitzibe frantzitik ibili dantza taldie, beste kulture batzuk ikusten, gauri demostraten beste herrialde batzutan, eta orduen horrek ekitaldizek eta elkartruke kulturalak eta motivazio batzutik ez. Gaztientzako egitienez, horrela jarraitzuteko. Zure kasuen jantzarin pasun txikitzerik hori bakigu zelan dan, bete hablan da agertuten danien eskamutilu eta oso gaztie dakona ritmu edin zu, haue honek zeus erringo dau. Gero pertsonalki ustezu hori azkanien kulturiek, hori kulturi aldarrikatutik kanpuen eta geizen bat bidaiatutie, zurentzako garrantzitsue da, hori? Motivazio bat azkenien, ze ez da beti daku urtien zehar beti daku zehaztute ekitaldi batzuk, adibidez urteko ekitaldi ze, Bilbon behitzen du dantzan urtero,
Bai, gero agertutan izeneko Bizkaiko Dantzari Eguna, bai, agertutan izeneko beste ekitaldi mota batzuk, badin oso bai, bitu segondo, da horrek gizamo. Burdeosen da, ganera. Burdeosen esan zu? Ez, frantzitik. Bai, ongara Burdeosen ikurre, bai, ikurre Burdeosen. Ez iparralde Euskal Herriz ez, sino gora. Ez, gora. Bolitxo. Eta, bueno, azkenin gauze ezberdinek ikustie eta motibitzen daue, bai, aurrera jarraitzuteko. Oso ondo. Vale, ia orain ostabe gaizkaringo buelta, edo bueno, irurek, segu zuiera kontesta, ze orain guez erronkarik handizena. Da, hainbat talde ondizamen esan da bina pandemiz etxin den garalako ensierrata, da uste dute dantza talde batentzako bensierrata doti esan bidela, txien bakarrikan erazantzan itxie, bueno, ez esango erreza, bai zuen taldien txako, edo bai pertsonalki zein esan da erronkarik handizena, edo zen momentu esan da holan apurtxuete latxena, gogorrena. Hombre, hor pandemize danotaku baneiku urbil daula guztaz azoien. Bai. Bai, bueno, erronkak izango leki dugu kurtero da kruzela erronkak egitzeko, ez da. Zazoi eta oso ondo gabitzen agentia, zazoi eta txarto gabitzen agentigaz, txomontu txarto gabiz mutilikaz adibidez, ero musikukaz, da erronkak aurreti ez. Aurrerekin, aldogu moduen, aurrea segitie. Pandemize, pandemize, claro, etxinen zarretan gara. Guen zaiten gara etxien, Ensaio kintzu ordenadori mina aurrien, eta gano pausuik itzen, eta gantza batzuk graba, eta barre, bai. Bakotza beran etxien. Bai? Eskarra lotu, esatile, komile tartien, eskarra lotu. Claro, zan ziren urte bi, baneku latxak. Da igarren jau taldik igarren jau hortik aurrera. Bai, orain izan zu gauze interesgarri bet, esan zu, zehazkan ez totokin nik kontuen zuek be, klaro, musikarizek daru zuie. Claro, bai. Da hor dago orain ahultasune orain momentuen dauz, bitu kontrara mutilek azizien elkartigaz, da orain mutilek bidiez, ez da? Bai. Da musikarizek, deialdi zein guametik. Ze musikari... Danatariko. Danadidu. Triki pandero, txistu. Txistu. Bai, batez be soinu eta txistue. Principalak, danatariko kinzu, bioline be jodozkuie. Zuek ezu itxitzen, ni saksu zoten dut, bai. Posible izan brera, bai. Animete pasaran. Nizan zinzonen ez umona, danari... Guke mongi atzu partiturek eta ingo lehizuz. Ez que partiturek azen abila mala urterik, Bueno, gure gazun, alzoin dantzan be bai, ze mutiek be bai dituz. Osa, que dantzan be lekizu. Igual naiz da bezakzu, ze horrein laro eta markilo hartun dutaz da... Bueno, bai ametik ingu deialdize, urtin zehar, dakeizen bat azikeratan, musikari ezberdin danari, zeuen taldera aldiz jundi probaten? Bai, por supuesto. Bai, ez da, zeurek bat itzen da bidanak. Bai, por supuesto. Vale, orduen mutilek eta musikarizek. Bueno, daneskape bai, Osa, gukati ezablitako bai, danantzako, bai, horrein gehizen bat, konpensateko biduz mutilek eta musikarizek. Bai, ganera, ezke umietan ikusten da, ez da, dakuz 80 ume eta 12 mutil diez. Hauri da portzentaji edakuna neska mutiena. Eta nagusizetan be bai, zenbat esan du, 55 neska eta 8 mutil, edo hauri da. Ratizu orduen, bai. Erronka potenti dako zuie talde modure. Bai, oso potenti. Bueno, txakit dizuian hemen gauzela, zeuen alditzeko bihar danien. Bale, hori jungo gara urtin zehar botaten, ze ez da ueperik ez da ikasketa honek aztiko, eurek aldabi hasi gamonatan, edo gudauenak aldago apunte gudauenin, ez da? Bai, hombre, guretzako beto torten da, guazten gaizeni, andramaiz epazta gero, horrein udinez, por ejemplo, zaudin jaia gure gabre dantzakaz da, gure kitaldizekaz da, non horre torti barri ze orain, bera pesta honatako etekinik eta gaupe txagun ingolek izan zabaldu gauzie, seguila sartunde gauz, ja, buru belarri zatilez gaur ekitaldizekaz. Bai, andran baiz epazta gero gurri zen gitziko bera azikeratan azten gara, hortik aurrera, beraku dago momentuen, oso ondo. Eta adin guztizetako jentie, Por supuesto. Aldabiokin 16 urte, 14, 25, 40, zein 60. Osa, danantzako dauz atiek zabalik, danak gara gai, bai. Oso ondo, apunteta. 12. galderi fulmineku, zuen etorkizune oso ona esango da. Eta... Horren azmudaku, deslogo. Bai. Kanea erronkak urtero badizen, ez dako zentzun askorik ere etorkizunera begirez, urtien junbi gara bidie itzen.
Bueno, bardun bakizu jan dramaizen bueletakuz bueltan, da konta purtsu egunetan eta noizongo zarin geure bermiotik, alaituten da postuten, gentiri euren biziz eta jaizek. Segunetan dako zuie horre ekitaldizek. Guke Andramaizetan nahitzen dudantzan sortzizen. Andramari egunien almiken. Hor izaten da gure ekitaldize. Nagusize. Horrezko aurrezko eitzen du bertan. Eta... Eske, ja oporrak hartzen duzu, udiok intzu atope, hori egon gara kanpotik, intzu dantzan lameran intzu bibidar, urteko ekitaldize, gero atzerritarrakaz bebai etordizen nien ona egon gara. Naziarteko folklore jaialdi horretan, ez da? Bilbora bedantzan, Bilbon bedantzan eitzen dauntzek azten nagusi zen, baina Andramaizetan horregaz bukatu eitzen du. Oso ondo. Azkanien urte politxok itzen zuie ekitaldiz beteta. Bai, gu normalien beti daku urtero azten gara aratuztitan, da hortik eta bauri, Andramaizetako ekitaldire, praktikamente lotu bagarik hauz. Eta gero hori Andramaizetan hartzen du opor batzuk, urtzen azikera tarte, gero zero goztabe datozkut, busteraldeko dantzari gune, datorrero lentzerun beurteten du mikaz eta bar, da, bueno. Lotu bin beri, praktikamente. Eskara burriten. Da lesiona betza esaritzen. Bai, lesionaten gara, batez be, hamen sasoien, ja, llegaten gara... Bastamos al meloi hori giri eparkatu, Bai. Bai, ondoz abonda zauzi be, bai, espero dut. Hombre, mobiten gaitzen kopuruen lezinuek ez dizaten askorik, bai, ubitzen duz. Da, badako zontxo momentu. Fu, etxizo bat ingot, eta ez da pasako eze bersortzi zen. Vale, bueno, azkanengoko galderatara ingu, honek galdera bat eta joko txiki bet, danoka zinju, eta ondo funziona dago, orduen janire gazasiko gara, jake gaztiena dan, baina zelan pentsaten dauen. Danotxako da galdera bardine, orduen jun pentsaten beste bizu. Janire, Amesti Soler, zurentzako zer da zoriontasuna? Zelako galderi, Bai? Zoriontasune? Pentsain bide, ondo, Tranquil, un segundu dago zuz. Zoriontasune, neure guztuko dizen gauzetan hurbil egotie, bai alda izen, bai familize, bai lagunek, bai nire hobizek ezatilez, zer gustatzen dazten, gero lan munduen bebai, neure guztuko ambientitan egotie, gudoten ahitzen. Que zeure denporie, okitxie, zeuguzun gentie eta gauzentzako, okitxie denpora hori ez da? Bai. Vale, venga, beste txizo bat ingo zurentzako. Hori denporie okin jeizun. Gaizka, San Pedro Altonaga, zuretzako zer da zoriontasune? Bueno, nona jamen edade egitzen dakotena, da ja, ni jubileta jabe banau. Bai. Da, nik esango legin nire zoriontasune egunero ondo otie dela. Naure ingurukukaz, neure dantza taldigaz, neure dantza taldiko jentigaz, neure familizegaz, kalin ondo otie, osasun okitxie, ja da baten gauzartun deia osasune oso importanti dena, orduen. Claro, ja nik esan dut denpori, zukorin denpori dako zu. Ni denpori dako? Bai, dantzataldigaz osasune beokin gozu. Hombre, bakot, onio bakot. Eskerrak bakot onio. Bauri, bai. Osasune okitzi da... Gaur eguneko, momentu notie ondo. Momentu notie, bai, posik. Ontso momentu posik nago, oso posik. Ze politxo, zorion txuzara orduen. Bai, benetan, ontso momentu bai. Vale. Naiarari pentsaten ikusitzagu. Ez, bitu, gaizkak berbiken du dozta gotik, ze pentsadot, ondo egotie. Ondo egotie, noperagaz ondo egotie, ez da? Bakien egotie, zaukitzi inongo... Preocupazinuek eta... Edo pentsakera txarrik inona, ez ondo sentitie. Eta, ingurukuekaz, maitesun pertsonakaz egotie. Ez da, azkanien familize, lagunek, lankidiek,
bai egoti eurekaz eta ondo egoti. Eta osasune, hori, bai, ez dago. Ez da txarto. Bai, biharrezku da, zarkanien beste gauza batzuk igual ez duz bihar, bai, osasune faltatzen bada. Ez diz eskakizunek, orain ez esan da, loteriz etokaten badazten. Vale. Bueno, gauzetxo esango txuti, pasa dizen hainbat talde ametik musikarize dizenak, gehizenak bardin kontestazuiez askanien, zuek dako zuien momentu hori, flus momentu hori, jantxan ezuie pentsaten, hor zauzie momento baten deskantzaten dauena bebai, eta, bueno, bat etorzari askok. Bale, eta askanioko jolasa, gaur irutorzari elez, da, azkai hori elkarrizketarako kanta bategaz akaba, irutorzari elez, lehela inguna da, ia, harri horriar, edo piedra papel o tijera, lehela ingo dau, gaizkak, Janiren kontra. Eta horretik irabazten dauena... Gauze penazik ez ibini, Harri horriar? Bale. Irutiko biena, bale? Venga, neu kontako txutie. Prest? 1, 2, 3. Harri. Venga, bale, irabazi dau, Janirek. Venga, bigarrena. 1, 2, 3. Vale, ya está, venga, Janire, orduan Janire, Nayaran kontra. Ya, prest? Ia, etxan, kamari perpara bidon. Vale. 1, 2, 3. Vale, nork irabazi dau? Nayarak. Vale, bigarrena. 1, 2, 3. Nork irabazi dau? Empate gu ez. Empate, venga, Baskana. Prest? Bai. 1, 2, 3. Nayarak, vale, tokadatxu sentiten dut. Bota kantatxu bet, ze kanta emigu. Kanta bat. Claro, kanta artiste, seguzune. Bastait, igual lan onartine... Ez. Zeuk irabazizu, zeure guztoko kanta bat elkarrizketa hau bukatuteko. Jo, purtsu ben dauen blanko, ez da izen eskatu. Bueno, esango txuti zeintzuk ezintzun. Vale, venga. Endikak aukeratu zauen egunero kalien. Alkateziek Nadiak Mari, Zutagarrena, eta beste... bueno, Elton John bebota dauie... Vale, venga, hauntzek guzan dut abesti beta ber taldiega zer ikusi edo dakona, ez da etorri bapez burora, gogoratuten dut, esan dut modun pio bat bidaia inzuz. Vale. Eta urte bat entzun ginen Poloniara, eta irrati saio batera gonbidatu dozkuien. Eta bertan abestu... Ondo pasasun? Bai. Hemen baino beto? Antxera? Ameno beto igual, zeganeran esan zen, zuto zan gaizka? Ez esan, eta... Polakos esango zan zen? Bai, polakos esan zen, eta bertan inglesez edo nahi akorraten orain oso ondo, taldien okin genduzen abeslari bi, aitan eta guruzne eta lauteiatu abestu gendune... Lauteiatu ingendun gero talde guztizek guztot abestu gendula irratitzik, osake lauteiatu. Ta gero, egin zabien eurek traduzidu polakora abestiz eganera. Sepolitxo. Lauteiatu uste hote zino biau edala gaurgako bateko elkarrizketa hau. Jake lauteiatu eta askoz teiatu be piensauzie zuek, hainbat eta hainbat herritxik eta plazatik eta herrialdetik. Bueno, eskerrak emon, elkartasuna dantza taldeari, Gaizka San Pedro Altonaga onda, Naiara Gabantxo Torrontegi bebai, eta Janire Amesti Soler. Eskerrik asko kuadrilla eta ondo pasa Andramaizetan, eta ogin deizuien urte zorion txue zeuen ekitaldi danakaz. Eskerrik asko, Gardi. Mila esker bai. Aurguez. Hemen gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan,
putzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Benitoren Maria Znegarken txuri zaude eta malkoak zure koloreak entzen dute. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz beira. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Feliz bihar berriz egongo dela, txampainakur batekin. Diru gabe baina izarrak gurekin daude, piano baten soinuaz. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz beira. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz beira. Zure keia eskuetan, putzara batekin